beste behin Euskadiko txapeldun, ezin izan duzu lasterketa irabazi, Ismaelek gaien du zaizu, baina hala ere, helburua maiota zela lortu duzu. Nola junda gaurkoa? Eskerrik asko, oso ondo, lasterketa oso gogorra izan da, eta ni pizka poliki urten naiz, eta gero joan naiz harrapatzen jendia, eta azkenean Euskadiko txapelketa lortu dut berriro. Egia da, azken urteetan beti ikusten zaitugula, arrankatzea gustatzen zaizula, oso fuerte arrankatzen direla, baina zuk zure martxetarekin azkenen ordu bete hori luze dela eta lortzen dezula bidea egitea. Bai, nik ezin dut 20 urte modukoan txirrindulari urten, nire ja dukate 43, eta nire ritmoa hartzen dut, eta mantentzea da importantia. Horten ere protagonista izan zara, oraindik ere lasterketa pare bat gelditzen dira egutegian, baina seguro ja pentsatzen egongo zarela aurrengo urtean jarraitu du ez. Bukatuko dute urtia lehenengo, pizka deskansa, eta gero berriro hasten entrenatzea, eta ondo topatzen badut eta motivazioa edukitzen badut, jarraituko du iziko korsean. Zorionak gaur. Eskerrik asko.